We make their turning heads. Every place we go out. Ematen badu ere, entzuten ari zareten abesti hau, ez da Derronetz taldearena, Donostiatikan datoz, eta Despolen Girls deitzen dira, eta gurekin izango dira kozinatzen. Ai, ama, baina, zea botze harra dakazuen, Bueno, hemen Naiari eta Sara, ezta? Bai. Hor bikide gehiago daude, ezta? Hor ikusietela CD-ko portadan, ezta? Zein falta dia? Naroa eta Natali falta dira. Naroa eta Natali, Naroa eta Natali. Urrengoan zuen zai gehatuko gea, bale? Hemen noengo gea, zehose kosinatzeko prest. Eta zuek kosinatzeko prest altzabete? Noski. Zemuz moldatzezate kosinan? Bueno, ondo. Ondo? Hola. Guantxe ikusiko dugu. Abesten oso ondo, kosinatzen guantxe ikusiko dugu. Bueno, lagunak, ikusiko zuen saio bikaina dator, eta ingo dugu San Jakobo bat, romaneskoana. Adi lagunak, saio bikaina, eta errezeta oso berezia data. Bueno, lagunak, dantzaitia jutziko jo, eta errezeta errepasatuko dugu, ezta? Gero dantza pixkatingo dugu bai, ezta? Haze ondo. Bueno, ingo dugu, esan dizuten bezala, errezeta oso berezi bat, eta izango San Jakobo bat, baina romaneskoana. Eta romaneskoa ingo du, haragi bezala komila tarten, bale? Zeratik ingo dugu hau, raiatu, ontzi batian, raiatu ondoren botako dio arrautza paria, botako dio piperrautza, eta baita ere gazta. Ingo dugu bolatxo batzuk, eta bolatxoiek botako ditugu sartagian, zanpatuko ditugu, eta gehatuko da laukiantzea. Bale? Piskat igual borobiltxuo. Eta hor, bi jarriko ditugu, eta buelta maten dionian, jarriko diogu batei gazta, bestiai urdai azpiko egozia, eta gero elkartuko ditugu. Eta hori izangoa gure gaurko San Jakobua, bale? Eta lagungarri bezala, ingo ixiu pare bat gauza. Azteko, entxalada ehar bat, frutu basatiekin, hori izango ala oinarria, baina baita ere botako dio laskatxo batzuk gaztana, idia zabal, botako dio hemen dazkau kakauete batzuk gorrituko ditugula sartagilan, baita ere hemen dakau, baldak izu zer da hau? Berenjena, ez? Ez? Hoi behiratzen, eta txokolatea dirudi, baina ez. Arraina? Ez. Zer da? Beitu, hau da, magreta. Magreta badak izu zer dan, atan bularra, baina magret de pato, pero da jamón de pato. Vale, urdai azpikuana atana. Eta hau da ona, gatzetan sartuta, eta gero hemen ikustezu zulotxoan odakan, txintxilikatuta egon da lehortzen, eta guain moztuko deu, eta urdai azpiko bezala erabiltzen da. Orduan, urdai azpikoa atana esati zuenien, hauxe da, vale? Magreta, urdai azpikuan prozesua eraman da. Ingo deu baita ere pusketetan, bez, harrapatu indizut, hori nahi nuna. Ingo deu pusketetan jarri, eta baita ere entxalada igaituko jo. Aguakatekin berdina ingo deu, eta hemen dakau, kakauetian, krema, ospina, limoia, gatza eta olio virgin pixka botako jo, eta jarriko ditugu frutu basatiak hor maseratzen pixkat. Eta gero hori erabiliko deu, aliño egiteko. Baita ere botako dio endibia xerretan moztuta, eta baita ere mentabelarra. Bale? Gio danan astuko deu, eta ingo dugu entxalada berezi bat. Eta gero, lagungarri bezala ingo dugu hemen saltza gazigozo bat. Hemen txedakau ketxupa, bale? Ja bere ospindutako tomate bat dala. Eta ingo dugu lapikon jarri ospina, jarriko dugu sukaldatzen, gozotasuna emateko azukria botako dio, gero tomatia botako dio, eta hori murrizten utziko dugu. Gero zingo dugu, hemen dakago harto irinakin ligatu ingo dugu, eta ja, zutatik kanpo pixkate peltzen danean, botako jo albaka ostuak, hola, gordinikan. Ados? Usaila da, hemen albakana jarra, botatze usaila, bai. Hala da. Bueno, a ber, zer egin jartzi zueten martxan. Lagunduko jasue, betu, batekin gau, ospintxo hau, martxan jarri, ja frutuak marinatzen jartzeko pixka, bale? Ordun, hor dakazue, hoxe, emango izuet hemen boltxo bat, eta, hola, eman gagora igo.
jarri hemen olio pixkat, esan dizuten bezala gatza, prestatuko zu hemen nasketa, eta frutu gorriak gero bertara botako ditugu, bale? Bale, emango zu goiaratxo bat, igual, ezta? Zerekin hasiko naiz erdun? Igual du zerekin, ospina ez bota dana, bale? Eta limoian erdi bat zukua, bale? Hoi zure kontu, gatza, olio, Eta hau guztia? eta hori bai, hoi guztia botako dio. Eta zuk lagunduko diazu, nahiari... A ber, beitu, romanesko arraiatzen jungo zea? Venga, Animatuko bai. zea? Venga, oso ondo. Hartuko etena da hemen. Hau ez, hau bai. Eta ingo zuna da, beitu, Zuaizkak askatzen jungo zea, zuaizka bat askatuko zu, bale, nahazu labanakin horrela, eta jungo zea, honekin hola raiatzen, bale? Vale. Eta bihar dugu hola dana txiki-txikin da, ados? Vale, Kontuz moztu eta bihatzak, Bai, Gutxi gelditzen nian, utzi untxientzako janari pixkat, bale? Bale, hau zuen kontu, eta nik saltxa gazi gozua martxan jarrikoet. Bale, hau ez hemendik kenduko ditu pixkat leku gehiago ukitzeko, eta bani joa martxan. Bueno, etxeate eskutzik etorri, diska batekin etorri zeate eskutan. Bai. Oie zuek izango zeate, ezta? Noski. Horrela teate zate morena eta zea, Bueno, traje arroxo horrekin, Bai, baina truka daka, Atzeratzen gea, soineko superpolit batekin, badazkagu aukeratzeko hainbat, ez? 6 edola dazkagu. 6 edola? Bai. Eta zenek aukeratzen, momentuan bakoitzan edo, danak berdin jutezat, ezta? Bai, danak berdinak, Vale. baina gure zuzendari musikalak aukeratzen du, adibidez gaur, ez dakit, eszenatoki ondia dago eta foko politak, orduan, brilli-brillizko soinekoa jartzen Vale. dugu, eta aurrera, bai. Vale. Eta peluka ederrekin. Peluka? bai, Hori peluka ez da benetako hilia? Ez. Bekatxita, ba igual hori baino politagoa da kasuetan, Elia. Bueno, eta bertan, zen motetako musika topatuko dugu? Hau da lehen da biziko dizka zuena? Bai, Bai. lehen bizikoa, bai. Zer dago bertan, zen bat abesti, ze musika mota... Musika mota, 60. hamarkadako musika. Ados. Badakit, bertsioak egiten dizu, ordana bertsioak izango dira, zuen abesti propio batzuke bai badaude, edo... Oraingoz, bertsioak. Vale, oraingoz, oso Oraingoz. ondo. Bai, oraingo oso zen. ondo. Etorkizunean, badakagu pentsatuta gure abesti propioak egitea. Vale. Eta, gure zuzendari musikalak melodia dazka prestatuta, baina gu jarri behar diogu letra. Vale. Bai. Eta zein da zuen laurotatik hor letrak idazten dituna? Ez dakit, ez da osea que... Vale. Eta, bueno, orduan, abesti horiek zerren bertsioak dira? Badakagu lehen jarri dugun kanta, Bima Baby, derrunetxe talekoa, Bai. 60. hamarkadakoa, eta hori famatuena da. Gero badakagu, Txer, artistak, ezagutzen duzu Txer. Txer, ez, Bai. nik ez, ni nahiko silvestriak. Klasikoa Pirritz eta gehienak, porrotx eta holako gauzekin nabil, umeekin. Txer, bertsionatu zuen abesti bat, It's in his kiss, I still love me, I wanna know. Abesti horrek beti beret sortu zuen, eta, originala da, eta, abesti horri famatua da baita ere. Igual publikoa ezagutzen du, eta gero baita ere... Seguru baiet. Klasiko pilo bat. Bai. Eta ezagunak, Vale. betiko musika, The Ronettes, The Shirelles, The Marvelettes, The Crystals, Bai. Vale. Supremes, Vale. horiek Eta denak. zenek hautatzen ditu ze abestu? Zuetako lauren artean adoste zeate, edo nola egiten dezu historia? Ez, Iñaki gure zuzendariak Bale, operatzen du. zuzendari badakazue, Ahotsa mota desberdina dugunez, berak zaten du zenek nun gabestu eta nun ere, eta hori zu da. isilik, eta zu aurre, eta zu bestia. Bekatxila, Gauza, batek abesten dula, berak aukeratzen du adibidez, bakoitzak badaka, bere kantatzeko era, estilo desberdinak, Bai. orduan, niri jartzen dizkit rock and rollak, sarari, Pixkat lasaia bai, bat, baladak diren abestiak, orduan, juten geha aldatzen ez, eta gero baitere batak abesten duenean, gero bestiak egiten ditugu harmonia vokalak, adibidez, akorde bat sortzeko, 3 nota behar dira, orduan, horrekin harmonia bat sortzen dugu, eta koroak egiten ditugu, eta juten geha aldatzen, orduan Aldezu hemen adibide batin? Claro, pixkat Ni zaila bat da, hirugarrena. bi falta dira, baina, Ni bi bezala itiak, Venga. Txantxasan. zatitxo bat, baina ez hori, Bima Baby, estrella eta egingo dut ni, koroa, baino... Ondo, hola guztai zaira, animatu, venga, bota. Venga, sí que Venga, naiz bai, ni. hasi. The night we met, I knew I needed
you so. And if I had the chance, I'd never let you go. Eta bain ja, tokatzen zian, koro. Bai, koro baina ez nitu, baina neba ez dut estribilloa. Be my baby, my one and only baby. Be my baby, my one and only baby. A ber, guzuk alde gehiruen ondo pasatzen da, baina zuek abesten earki pasa beharrezue bai, eta? Ze gauza, eharra. Zea gozuko xua dazkak zuen, ze ona. Bueno, eta taldean, nola sortu zan? Nondik atea zan taldetxo? Bueno, gauza da, kontakizuna desberdina izango dela, ze Sara ezagutzen zuen lehenago Iñaki, eta nire kasuan, nire kasuan izan zen Instagramen egon, eta batean, erotara ni joan, eta ikusi nun iragarki bat. 60. hamarkadako abesleareak bilatzen ziren, eta esan nun, probatuko dut. Inoiz ez nahiz aurkeztu casting batera, eta esan nun, probatuko dut. Eta, bueno, idatzi nion, Iñakiri, eta esan zian, bidali kanta eta bestenak azun proba txiki bat, bidali nion, eta esan zian onda afinatuta, gustatu zait, eta esan zian, bueno, badezu etorri nire estudiora, eta egingo ditugu beste proba batzuk, eta pixkanak egin un castinga, eta, bueno, esan zian, barruan zaude. Ze ona, tita batian? Bai, bueno, izan zen biasetako prozesu bat, eta junintzan kantu irakasle baten gana prestatzea, errepertorioa eta Emilia Azkarate zan. Ze kasualitatez Iñaki ezagutzen zuen, eta lagunak ziren, orduan esan ziren, ekin noren gana jungozean proba egitera, eta, bueno, kasualidades. Eta nola jute zagabe kantu irakasle bat, zuia kantari bikaina zinan, ez da? Ose, ikutu berezi baten bila, o zerren bila juntzinan bertara? Gauza da, ni perfil txikian abesten nuela, orduan, hankantatzen den estiloa lirikoa da, eta nik ez nuen inoiz abestu modernoa. Orduan, junintzan perfekzionatzera, eta, bueno, bera lagundu egin zidan. Ze ona, ze ona. Eta, bueno, Sararen kasuan desberdina izan zen, lehen esan dut elkar ezagutzen zutela. Bai. Nola izan zen, zu lehen ezagutzen zenun, ez? Bueno, ezagutu asko ez, baina, bueno, berak deitu zidan, bai, proposatzeko pizkatxo bat, baina ere... Zure bai pasatzen Proba egin nuen, bai. Vale. Eta gina esan beti laguntzen dudanak, gure gai jutegea sukaldaritza ikastea lekuta, egia da. Ose, azkenian, nire uste gaina kantoa sukaldaritzakin zerukusi asko dakala. Azkenian doinu bat aldatzezu osagai bat eta aldatu itea bestia. Baina beti gaude ikasteko prest, ondo. Bueno, zeo bintezun, dati igual ez dugu erabiliko, baina botako jo behitu, frutu gorri hauei, frutu basati hauei, botako jo gola gainetikan, ospintxo hau, eta maseratzen utziko dugu pizkat horrela. Vale, oso ondo. Hemen jarraituko deu, eta romanesko hori dena raiatuko deu txukun. Dana, raiatu inbar da. Ia dana, erdila bai. Baina, bueno, guantxe garriko geha, erreportai bat ikustea jungo geha, ikusiko zuen, ondarri bidaino, baserriak kilometro zero, eta ikusiko deu, romaneskoak nola azten dian. Guazen bertara, eta gu hemen geldituko geha txikitzen. Kaixo berriz ere Joseba, unai naiz, baserria kilometro zerotikan ondarrabitikan, aurrekoan gindila batzuk erakutsi nizkizuan eta oraingoan romanesku batzuk egin nator. Hemen txedakagu romaneskua, iraia bukaeran landatu genituen eta orain txedakagu garaia jasotzeko. Hau izango zen bat, normalki betitikan labainakin egin da, baina nik edakaten ohitura batez ere baditutelako hegaztik eta ikeri emateko, suster guzia aprobetxatzen dut beste toki batera eramateko, eta olako xedo ondixegoa hartzen da, eta oso ona gelditzen da egosita edo menestra berdura batien jateko. Zapore aldetikan, azalorean igualtxua da, pixka suabego izan datxeke. Jende asko pentsatzen du dela nasketa bat azalorea eta brokolian artean. Baina ez da nasketa bat, da azalorian varietate bat. Italiako azalorian varietate bat. Romaneskoan berezitasunan ikuste ikusgarritasunak egiten duna da piramide forma dakana, orain arte ez dugula behin ere ikusi, beti ikusi dugu brokoli bat edo azalore bat borobila beti, eta honen gauza kuriosoa da, puntak dakan fintasuna. Bere txaila dire, bai arrak, bai armatxurila, baina behin nola kanpoko landare baden, hotzako egidenak akabatu edo lotara bialtzen ditu eta bera orduan hasten da mugitzen. Eta beste gauza bat ere bai da, txorillak eta ebiltzen dutela bere tripa
txorilak garbitzeko, eta hau jartzen duzu txorilari kaiolan, eta balio du desparasitatzaile bat bezala. Landari hauek landatzen ditugunean, jartzen diogu plastiko bat azpilan, belarra ez ateratzeko, da txurrakin gutxi jo ibili berrizateko belarrak entzen, eta gero ureztaketa garailean usten diogu naturalki hasten, berak hartzia tamaina, eta behin ikusten badugu ja udazken aldera oso lehordoala eta ez duela euririkan egiten, pues jartzen diogu ureztaketa gabian batez ere, hastian bitan, horrek laguntzen diona da batez ere, pues landariari burua egitera laguntzea, bestela geldituko litzake tamaina hartu gabe romaneskoa. Proiektu hau hasi zen 1971 batean, eta izan duzen gure atxoman namonak eskondu zirenean. Eta gero irekizun lore denda bat, berdurak pixkat itxerako kontsumitzeko utziz. Eta orain dela 4 urte, eskaini zidaten neri, pues, hartuko nun atxonan martxak proiektuan, eta hau sartu nintzen, eta pues, hortik aurrera badire 3 urte ni hasi naizela hontan. Romaneskoa aparte egiten duguna da bai tomatia, gindilla, patata, bainak, azelgak ere bai, baratxuri freskoa, hilarrak, denetikan pixka bat ikutzen dugu, bino gure fuertena bai dela tomate, baina eta gindilla. Salmeta egiten dugu bat xaskitara egiten dut, hastian be ingendiari otarriak 15 eurotan eskainiz, eta etxerera ematen diet, eta gero bestela taberna batzuri ere saltzen diet, eta endanea loretokian, kaja mostradorian badut eskaparate bat, dazkaten denborako berdura guzikaria ematetutela. Bueno, Joseba, hau dire gure romaneskoak, hementxe gaude Hondarrabian gure baserria kilometro 0, eta beste barazkiren bat ezagutu nahi baduzu, etorri beldurri gabe, eta eskerrik asko, guxi arte. Hau paunai, artista hutza aiz, tei bezalako kasta berdiu, gazte jendia hor baratzako lanak iten, ez da? Aurrekoen uste piperrak eakutzi zen itula, uste gindilak, eta beste reportaia de bai, Abernoiz etorte izen, ekin hemen, koxinatzean, hauzi. Bueno, bezarkada bat, eta horrela jarraitu. Haupa Hondarribi, haupa Oinarbi. Bueno, zen musu azte? Ondo? Ondo? Bai. Ezin jobe, ez da? Nik uste, erresa. Hau, reportaia ikusten dabe, rikirraka, lan, Oso ondo. Bueno, Hondarribin gaina guendela gutxi ondako zeate, ez da? Bai. Zen musan, ibili zinate? 22 Gabonetan, oso gustora. Bai, Bai, Festa giro itxasetzean, eta... kontzertu ederra. Bai, Ze, ona. Bai. Nunca jo bilizate Gabonetan, udan niteitzue jirak, ez da? Gabonetan, eta udaberrian. Eta udaberrian, bale. Ondo. Bueno, a ber, nixein biharreten hemen, a ber, zerrekin jarraitu bihar deu. A ber, hemen dakau, oin bihar deu, bukatu. Gero hau, eta hemen jarriko denik, sigortzen jarri berditut kakagoete horiek. Oso ondo. Bale. Horringo zuena da, daren astu berde zuen, arrautza bibota, gazta desente, eta piperrautza goiadaka ehar bat. Hori bai, guen lagundu zen ontze, baina bota berari dana, eta dana horringo zuen, ontzi bat dian, bale? Eta zuk, Sara, lagunduko diazu, behitu, aguakate hau garbitu bihar deu, eta pusketak unda utziko deu, gero entxalada igaitzeko, bale? Eman azu hori, hemen, harrikua botako deu. Eta nik ingoitena da, hauek, xigortu, eta ja, saltxa ligatu. Bani joa, hauek hementxe, bale? Bueno, eta jaskera, zuek aukeratzen dezue, jaskera esan dezue zenbat, 6 dazkazuela, zenbat esan dezue? Bai, ditugu, bai. Eta zuek diseinatzen duzue, zuen aukeraketak dira, o zenek laguntzen dizue horrekin? Bueno, gure zuzendariak ere guztia, osea, aritzen da pixkat, hori, guztia prestatzen, bai, eta... Eta herritazko botatzen diozue, hau ijantzizak, hau eta gize, otana baiet esaten dezue. Normalean ados gaude, Bai, Bai. Gustu hona. Soineko polita, eta danak hain desatezu dana brilli eta holakoak dira, danak oso alaiak, ez da? Zuen kontzertuak mundu guztia tente jartzen da, ez da? Bai, alaiak, baina badira batzuk, hori brilli, festa mota. Festa giroko jaskera, ez da? Baina beste batzuk ere pixkat, doktorea edo serioagoak, bueno, eta zer, eta nola aukeratzen dezu zein eraman? Zan dezuna, goltza gainean argia asko, bestia, baina igual, ez dakit, igual eskontza batea balin bazo azte, edo plaza batea, edo
teatro batea, desberdina jarri izango da, Argi ezta? mota baita ere kontuan izaten dugu, baita ere eszenatokia. Bai, gero ere, hotza, karo, gabonetan, edo, osea, Ja, benduan bagaude. udan ez da berdina izango, ezta? Bai, hori da. Karo. Vale. Hotza, beroa, eta... Bai. Eta zuek, abesteko garaian, laurok bakarrik zaudete, orkestatxo bat dakazuela lagungarri bezala, edo nola moldatzen zeate? Normalean, lau abeslari gara, Spoilingers hori da, lau Vale, abeslari, lau zaudete, bai. vale. Baina gero badazkagu kontzertu batzuk non laguntzen digute 5 musiko oso jatorrek diranak. Gure banda. Bai, gure banda, bai. Badakagu pianoan, gure zuzendari musikala, Iñaki, baita ere parte hartzen duna, Vale, berak kire- zuzentzen duna. Gero, bira hontan izan dugu gitarran, Dani Fernandez, baterian Joaquin Vitoria, Saxoa ere. bai, saxoan tokia ematen Vale, diona. osea, lau abeslari, baina gero talde handia dakazuela. Hori da, bai. Vale. Bai. Gero saxoan Alessaro eta basoan Milo Valenzuela, esan dugu. Vale. Bai, oso Osea, jatorrak dira. ekipo eharra, eta sekute zate, Bai. furgonetan, autobusez, osea, alokatzen zuetan batea juteko. Ekipo ederra bezala furgonetan. Furgonetan, Bai. ezta? Bai, baita ere gure soinu teknikaria etortzen zan gurekin, bueno, Bai. berak eramaten zuen furgoneta eta berarekin jungea. Bera kantoratzen zuen soinua eta hori guztia eta oso jatorra, Mikel Saiar. Mikel Zaiar. Bai. Biak batera hor, eta bidaiak, hori. Kristonak, ezta? Kristonak, Bai. bai. Adibidez, nondik noa ibilizeate uda honetan? Historioa kontatzen eta guztiok, oso gustora. Uda honetan, non egon gehan? Bai. Berezina, nik esango nukean Donostin izan zala Bulebarrian. Ah, bai. Bai, Aste nagusian, Aste bai. nagusian. Bai, Vale. jende pila torri izan. Dana Zuretzako espezialare bai etxian bertan, ezta? hori da, bai. Eta adibidez, urrutina, noaino juntzeate? Urrutina, Elziegon egon ginen. Elziegon. Elziegon, bai. Gero, egon gehan, Gipuzkoan, Bizkaian, Nafarroan. Bai. Bai, Euskal Herri bai, mailan. bai. Oaingo ze bai. Oraingoz, bai. Oso ondo. Barkatu, ez dakit, osea, zerbait gehiago inberdete mendik, edo Vale, itxengo guain, hau dut? txukundu pixkat, Vale, hau ba. blanak organikoa bota honean, eta ingo duzuna da, nahiariri lagundu, ja, hoi masatxo bat behar dugu. Bertara botako dugu, bi arrautza, goiarakada bat, piperrautzana, eta baita ere gazta ia dana botako dugu, bale? Emango izu goiara bat, Hau, listo. piperrautzantzako, hoi listo, eman Vale, eri, Toni. vale? Eta ikusi zu hemen saltxatxua, bota jotinien ospinpillo bat, da sukreta, gelditu da pixkaia likido antzea. Eta guain bota jot, harto irinakin indez pixka loditu, bale? Bale, horrea ingo zuena dare bai, gatza botako dio horrea barroare bai, bale? Eta hemen Euskal Herri mailan nungo jendia da kerriak ondoen amoitzitu nago, nun sentitu zue hori feedback edo vibra handiena esateana. Bueno, a ber, toki guztietan dago, jende pixkat sosoagoa eta animatuagoa, Bai. orduan... Hame, denakin ezin da ondo gelditu, Ez. Nun moitze gure berria gehiago. Nun izan da zuentako adibidez gira ontako eseik egunik politena edo... Hori, lehen esan dugun bezala ondarribikoa. Hondarribikoa, Bai. Gipuzko harraka, Jendea, Dantzea, bai. dantzan, zutik, Bai, Animatzen. Bota berdego hau, ez? Bai, baina pixkat, hemen lagaizu Pixka goiara, bat, vale. pixka bota, gehiagi ez, goiara Ez, txo bestela, pusketa bat, eta gero, vale. hau, eta gero hartuko zuen mendakazu estra poesia eta ingo du pixka txukundu dena, bale? Vale. Hau, holasik. Hori gehi beste hainbeste, bale? Vale. Gatza bota diozu, bai, hoxe da. Gatza ere bai bota, bale? Vale. Eta gero, gazta ere bai. Vale. Bale, bagoaz, txirreki txarraka. Bueno, eta bikote zuen, kontzertuetara. Ze jutea, lehenoko jendia, nahi dituna lehenoko abestiek entzun, o topatu ezue jende gaztiare bai lehenoko abestik ingora etortzen dianak, edo ze topatu ezue? Bueno, gehiena, bai, pixkat, Lehengoko, Bai. bale. Bai. Baina, bueno, Eta jendea zitu, pegaditok eta hola dantza, o ze dantza motetu? Segun, ze kalean beste badegu, bueno, bai, jendia animatzen da, osea, behar zeinen egon ginen, festetan eta jendia zegoenan dantzatzen tala, baina baita sorpresa izan dugu, ze jende gazte egon da, gu ikusten, eta jo, espeziala izan da ez, berezia, bai. Bai. Ze, karo, ez da gaur egungo musika entzuten duen jendia, baina animatzen da, orduan guri baita ere hori... Gora etortzea gazte izu, ezta? Bai. Normala.
Bueno, hemen txe, oin behar ezuna da, oin naztu dena, bale? Masatxo batin, Gaztez diogu... gazta bota dena, bale? Dena? Pixatuta, Vale. bai, dena, masatxo batin behar dugu. Vale. Eta geratu berdu kompakto antzea, hola, gero, ez almondiga, baina bai ingo dugu bolatxo bat, Vale. jarriko dugu sartaien, eta gero zanpatu ingo dugu. Vale? Osa, que vuelta eta vuelta eman, haure entxadantzako listo dakat, haure bai, bagoaz aurreaka. Bueno, eta bertan, koreografiak eta hoi dana, oire bai, zuzendarik agintzen dizuena, o zuek zuen ikutu ematen diozue, o asko dazkazu, nola dijo historia? Ba, bueno, bai, koreografiak pixkatu gure artean... Bai, guk lantzen ditugu, bai. bai. Hori da. Vale. Referentziak hartzen ditugu ere, ba, lehengo bideoak ikusten, Vale, eta... osea, gabotzan ikutu ematen diozua bestian, baina koreografian ere bai. Bai. Ados. Claro, koroak baita ere kontuan izan behar ditugu, ze adibidez igual abeslariak mugimendu bat egiten nahi da, baina gero koristak irugean ez, konpaktatu behar dugu, orduan mugimendu bat, baina guztiak batera, orduan hori ere ensaiatu behar dugu. Claro. Yeah. Zenbat abesti daude diskan? Diskan dazkagu 15, eta bai, dira 12 abesti, bakoitzak... Eta mabidirela gure, Bai, bakoitzak 3 abesten ditu, eta gero dakagu 3 bonus track, dazkagula 3 gonbidatu berezi. Kolaborazioa. Bai. Zeintzuk izan dira, adibidez? Ba, Amaia Garriz, gero beste Barbara la Jirafa, eta bestia Jolin Forketz. Dala beste, ez dakit nunua dan, Europarra uste dala. Baina ez dakit... Eta jiran ebai zuekin ibili dia? Bueno, Amaia bai, eta Barbara baitere gonbidatu genuen azkeneko kontzertu batera, bai. Ze ona. Eta adibidez, kontzertu batera jote zate, 15 abesti horiek botatzen dituzue, abesti gehiago, oain beste ez du ematen denboratanak abesteko? Ja. Nondik noa biltzen zate? Bueno, eske desberdina da, adibidez, Gabonetan, osea... Segun kontratuare, bai, no? Segun zez nahi duen herritarrako zeskatzen duen, bestatzen dut? O denboran arabera, edo... Ez, bueno, denbora iaia berdina izaten da, beti. Bai. Eta errepertorioa itxita, izaten da, Vale. beti, ia, ez dakit, 23, 24 abesti. Osea, horiek gehi beste 10 bat ia, ez da? Bai. Vale. Eta, bueno, hori, Gabonetan egiten dugu errepertorio bat, pues hori, Gabonetako kantaekin sartuak, eta... Bai. Eta gero ja hau dan, aldatzen dugu, eta pixkat nahazten ditugu beste klasikoekin. Vale. Eta ze konturatzen zate, klasikoak jendiak gehiago etortzea gora, edo ze kalde bestikin jartzen da hor plaza dantzan? Ja. Klasikoekin, klaro, hauiek bai zen tarareatzen dituzte edo, ez? Nola inglesez diran, orduan, Bakoitzan berera botatzen, bai, no? hori da. Baina bai nabarmentzen da aurpegietan, be my baby! Eta, baina, gero ere, rock and rollekin, claro, jendea ere animatzen da. Zindea iber rock and rollak esan duzan nahiari zuka besten dituzula, a ber. A ber, Ray Charlesen What I Say, tell me what I say, eta gero, esaten dut, eta jendeak erantzuten du, orduan, badago feedback bat publikoakin, eta jendea, joko bat bestela, eta orduan, jendeare gustatzen zaio. Noski, parte hartzia beti gustatzen zaio jendeai. Dakinian, behintzat, dakienian. Bueno, hemen ikusi zuen, gero iteko gure San Jakobok, listo daka hau, gazta, eta hori azpiko gozikin. Entxala ia guztia horreatu dugu, gero, moztu behar ditugu gure endibiak, gure urdai azpiko, baina bitartian jungo gea, jatetxe batera, ikusiko zu eze gauza goxua indiguen, Amama jatetxean, Donostiako alde, Sarrian, guazen bertara. Apa, Joseba, eguerdion, Inigo eta Arkaitz gea, Donostiako alde Sarrian gaude, kale nagusian egin zuzen ere, eta bertan Atari hotela dakago, eta Atari hotelaren lehenengo solairuan, Amama jatetxea. Guazen ikustea. Amama jatetxea eta Atari hotela iazko uztailean irikitzen zuzten ateak. Jatetxe honetan 45, 50 lagun saltzen dira, hotelan dazkagu 28 gela, eta, bueno, gauza igual oberena da nun dagoen kokatuta, ez? Guztua hemen alde Sarrian erdian zentroan, kristonamentiakin beti, eta, bueno, jende asko pasatzen da, bai hotelatikan, bai ikustea, eta bai jatetxetikan, bai askaltzeko, apaltzeko, eta hotelean dauden bezeroak gozaltzeko ere, bai. Bai hotelean da bai jangelan, Amamako jangelan, diseinua asko zaintzen da,
eta, bueno, aurkituko dituzue artelan mordo bat. Murua, alberdi, lizaso, nahiko bitxiek izate dira, eta jendea asko gustatzen zaio. Hotelera etortzen dian bezeroak gehien bat atzerritarrak izate dira, baina jatetxean adibidez, bertako jende gehiago etortzen da. Egoen ja sukaldera pasatuko geha, Inigoekin egotea, berak prestatuko digu plater bat, eta, bueno, aberse kontatzen digun berak. Gaur Inigo prestatu behar dugun platerra, da Oiar Xerra, Panier Fleri, Florentina estilora. Orduan dakagu hemen Oiar Xerra, saltxa holandarra, gurina burtuta, esnea, irina eta espinaka. Eta proteak gero hori jaiteko pixkara, goitika botatzeko. Lehenengo pausua, izango da espinaken bixamela egitea. Gurina burtuta bota dugu, eta jarraian irina botako dugu. Panier Fleri izena daka, ze Inigoen senideak jatetxe bazakan, oso ospetsua, horretan hasi zian, gero Aldezarrea etorri zian, hemen Donostira, eta bertan gehien gustatzen zen platera zan, behintzat Inigori gehien gustatzen zaion platera zan. Haiek zolakin egiten zuten, baina Inigok eman dio bere tokea eta Oiar Xerra, jarri du zolaren ordez. Amama jatetxean gehien bat lantzen den sukaldea, tradizionala ezatea, baina tradizionala, baina gaur egungo sukalderi eguko egin gabe. Kartan ikusi baiatu, betikoak, bakeiua saltxan, txipirilla bere tintan, gorguruak muskiluekin, eta jendea pozik ateatzen da, jatetxetik. Normalian demoraldiko produktua izaten da. Bexamel espinekin egina dago, eta hoin Inigo gingu duena da Oiar Xerra labean sartu. Oiar Xerra labean dagoen bitartean, kontatuko iztuen pizkatxo bat, Inigoen trajektoria. 89an Panier Flerin lan intzun, bere familiakin, ero ondoren Bodegon Alejandro lan intzun bai Martin Berasategikin, da hainbat lekutan ondu da. Eta geroztik, ez da gelditu. Badazkagu ja osagai guztiak prest, beraz plateran jartzen hasiko gea. Bueno, Joseba, hemen dakagu gure gaurko platera, Oiar Xerra Panier Fleri Florentina estilora, amama jatetxeko espezialitate bat, eta badakizue, hemen gaude, zuen zai, amama jatetxean, Donostiako Aldezarrean, eta nahi zuten arte. Agur! Agur, eskerrik asko, ondo izan. Aupa Inigo eta aupa Arkaitz, ze leku txukuna iriki berri dezuen. Ai, ama, Aldezarrian, hotel da guzti, eta geho, eharra komedoria, txukun-txukuna, eharra, eta sukaldari ezin hobia. Horrela jarraitu lagunak, eta guk hemen jarraituko deu gurian. Bueno, inbiar deuna da, hemen. Iteko San Jakobuak masatxua bikain prestatu ezu. Hemen dakau, romaneskua berrinduta, arrautza, gazta eta piperrautza, ezta? Gatza bota dio pixkat? Bai, pixkatxo bat bai. Oso ondo. Hau prest dakau, martxan jartzeko. Lapiko jarri berde maiganian, ja bertan gorrituko ditut, eta esan duen bezala, alde batetik ingo dugu, eta guelta ematen dionean, ja gazta jarriko dugu, eta bestiai ura aspiko egozia, bale? Eta gero, biak elkartuko ditugu, San Jakobo prestatzeko. Entxaladantzako. Hemen dazkau ja, marinatzen esan duen bezala, fruitu basatiak. Bale. Baitare, hauek xigortuta dazkau. Hau txikituta, falta zaigu, beitu. Idia zabalgaztan, laska batzu botako izkio. Hori aldeuin, labanakin, edo, truko bateako txuko izuet, beitu. Patata zuri gailuakin, alditugu, hola, laskatxo batzuk moztu, bale? Orduan, zure kontu, idia zabalgazta. Eta zuk ingozuna da, endibiatxo hauek, kanpoko bi kenduko ditugu, pixka zatarrenak, eta ni uste batekin nahiko izango deula, Ingozu gola, juliana fina, baitaren txalada botatzeko, bale? Laminetan edo? Laminetan, bai. Zure kontu, nahi bazu aurreka eta nahi bazu trabeska. Bale. Zure kontu, bale? Gero, bertara botako dugu entxaladara ja baitare, hemen, xigortutako kakauetiak, eta gero urdai azpikoa mostia gelditze zaigu. Zein mozten den lamina, oza, olaxe? Beitu, hori izuna esun bezala, hori da. Nik beitu, hau, ez bertan bera gelditzeko, hemendik hasiko nintzen mozten. Bale. Eta edo, beste aukera bat, erresago ez moitzeko, beitu. Erditikan mozten dugu, ja, ondo jartzen dugu apoiatuta, ja, ez zaigu moitzen, eta guen ja, txiki, hola mozten dugu, bale? Hauek, untxientzako, esan bezala. Bale, honea. Bueno, eta zuek, noiz konturatu zinaten abeslariak izan nahi zenutela? Nola izan da zuen lehendabiziko urratzak, eozen esartu izue esatean bezala veneno hau zuen odolian? Bueno, ez dakit zure kasuan nik txikitatik, ez dakit, ja, gustatzen zitzaidan, eta
eta hortan aritu naiz. Vale. Eta nun ikasi dezu, edo nun ibilizea abesten, nun manditu lehendabiziko urratzak, edo dutxan ikasi dezu abesten, Bai, lehenengoak, beti nik uste dutxan. Etxean, dutxan, bainugelan gainea, eske ederra entzuten da. Bai, Osea, beti, osea, que hori... Hori erra izatea, norbeak beti normalian ondo entzutea, Ni normalian kiston ondo entzuten naiz, gero entzuten dut telebiztaz, eta isildu, osea, isildu, ai, ama. Bueno, zuen dutxako soinuk entzutea erra izan behar du, egia esan. Bai, hori. Vale, hori, beste, hainbestein, eta gero ja menutzi, prest gero entxala ibotatzeko, vale? Vale, eta pizkatxo bat hori, eta zuk ere txik. Nire kasuan, kultura musikala nire aitaren gandik, pizkate dandet. Eta berak erakutsi 70, 80 hamarkadako musika estiloak, eta betidan musika entzun izan dut, etxian. Eta, bueno, lehen ipatuet Orfei Txiken abesten nula, eta, bueno, 4 urtetatik 16 urtera arte egon nintzanan, eta, bueno, betidan ikustatu izan dut musika, eta... Abeslaria. Bai. Ze ona. Baina, bueno, hau da zuen hogi bidea, ontatik bizizeate, edo zertan ibiltzeate egunero? Galdera ona. Bai. Bueno, nire kasuan, iaia bai, edo saiatzen naiz, musikatiz bizitzea. Musikaz bizitzeko askotan, talde baten jotze bestian bai, gero irakaslene bai, otanetik inbiar da, ezta? Hori da. Zoritxarrez, Saitza guztietan sartua hainbat taldeetan, eta gero ere... bueno, adibidez arratsaldetan eta musika eskola batean egiten dut lan. Bai? Ze ona? Irakasle gisa? Irakasle bezala? Bai, txikitxoekin, tailer musikalak egiten. Vale, eta ze musika mota erakusten diozu gaztetxoei? Bueno, aritzen gara, osea, ematen dit, ukelelea daukate aukeratzeko... Gauza desberdina aukeratzeko? Bai, hori da. Ukelelea, gitarra, pizkatxo bat ere... perkusioa... Eta zuk ikusten dezunean ja gaztetxo bat, zenbat urtekin juten dira dira, 6, 10, o 12? Badaude, bueno, 4 urtekoak ere izan ditu. Bai. 4tik, 10 urteak. 4tik 10 urteak. Nirekin, gero, adin guztietakoak. Eta zuk ikusten diozu ja adibidez gaztetxo batei 10 urte dazkanian, honek belarria, ni esatezien, belarria bata bestian kontra nekala esatezien. Eta zuk ikusten dezu ja gaztetxo batek ja, ostra, honek, ikutu berezi badaka, edo abotza berezi badaka. Segituan nabarmentzen da. Futbolen bezala, o gauza batzutan bezala. Bakoitzai bere habilidadien guztiete zaizkio, ez da? Bai. Eta hor saiatezean nora bide batera maten, bueno, gitarra hartu zak, edo zuk... Bueno, garrantzitsuena da gustatzia, ez da? Hori da, gustora etortzea... Nahiko hau. Oso. Vale, hau utzimen. Iepa, haure. Gustora etortzea eta... Ondo pasatzea. Hori da. Hori da, lehen da biziko borratza, hori garbi da. Baina gero igual esatezu, bai, igual batzuk don gehiago daka, ez dakit. Piano jotzeko, abesteko, Bai, bakoitzak bere batzuk erritmoa hobeto, edo ahotsa hobeto, bai. Hori da. Eta zein da edade ona bertara juteko? O ez dago adinika nola garrantzitsua? Ez dago adinikan. Badago jendea etortzen dela, bueno, 40 martik aurrera, eta... Osa, jubilatu entzako ere badago leku aurrera, eta? Ona. Vale. Hola, ondo? A ver, oso ondo. Bai, hogei Ez, ondo ikusten dut, oso ondo ikusten dut. Iko deuna da, hemen berretena da urdai azpiko egozia jarri horrei. Horrela, xe, behitu alde batetik indeu, bestetik ere bai, guain ingoet horrela itxi, horrela, xe, eta guain iten danean, bestia gainean jarriko jot. Inberdia zue gauzatxo, behitu, ia osagai guztiak prest dazkau. Inberdeuna da, albaka ostuak moztu, berdetxoenak daudenak ondoenak, vale? Eta botako deu, bertara, vale? Vale. En tomate ospintxuari. Beti, osagai horiek, nabezue, behitu, honea botatzen jun, entxaladako osagaiak. Vale, inberdetena da, behitu, Hau inberdetena da, hartu. Bai, uste. Behitu zezan Jakobo, Behitu zezan Jakobo egarra iten egean, Ze itxura. Vale, inberdetena da, ja platertxo bat hartu, eta bertan jarri. Bueno, eta zu, ze egiten dezu beste ordu libretan? Bueno, musika oraingoz hobi bat da.
Bai. Nahiko nuke etorkizunean honetara dedikatzea, baina baitere dakat ikasketak, Iruñan nago ikasten gizarte lana. Vale. Eta orduan bukatu inbarde eta gero ja beste kontu bat. Eta gero gerokoak, bai, hori da. Aurrena Patrikan sartu, ikasi dana ondo, motxila, nire hori aita beste dana ikastezuna, gaina ez dezu garaje bat erosi behar gordetzeko, hori motxilan sartzezu eta zurekin jutea. Bai. Orduan hori atea aurrea, eta gero zeateatzean, gero gerokuak. Vale, ba. Bueno. Zatitu behar? Ja, zatitu behar du. Zatitu behar da edo? Bai, hau, nabezu behitu, eskuzola, eta bota tomate gazigo zuai, bale? Eta gero ingo deuna baitaren, menta ostok botako ditugu, gure entxaladai barroa. Vale. Eharra entxalada iten egana gaur, Eta esan dagoa, baitu, nik jakungo naiz entxaladako osagaiak nazten. Indet bat, gero ingo ditugu gainuntzekoak dano jateko. Baina guain, baitu. Azteko eta behin, aguakate, eta tomatia. Vale. Hau, listo. Txirrik itxarraka, hau, menta ostuak, entxaladai botako eskio. Vale? Hau, listo dakau. Pixka garbitu hau, eta hauek bai bertara bota. Perfecto. Bai, horraxe, bai, leheno indezuen albakakin bezala, hola, pusketa atzun moztu, eta bertara bota. Falta zaitena da, nik urdai azpiko hau moztuko deu, behitu, pixka koipia soberan dakana, kendu ingo jote. Bueno, eta guantxe, beti galdetze jote, baure, aurrenengo semia eukitzezu eta galdetze zu, beste semia noiz eukiko zu. Zuek diska berriak arri zu eta ni galdetuko izu, beste base, martxan aldakazu, jaia eltzate lantzen besten diskan bat. Bai, lantzen nahi geha, horrein nikan ez gehazi, baina badakagu proiektu sakon bat. Eta, bueno, gure repertorion zegongo da, rock and roll sutsuak, soula, bizkat mantenduz ez, orain arte egin duguna. Gure abesti propioak, ez da? Bai, letra komposatu eta atzean dago beste guztia. Vale, azkenian, bertxioak itia guai da, baina zure abesti propioak ikitzea ja beste histori bat dare, bai, ez da? Puntazo txiki bat emateu, eta ja taldiak ikustezunean ja ondo dijoala, eta indarra hartzen nahi dela, baina goguak inzuen abestitxuak ateatzeko, ez da? Eta gaina ezberdina izango da, ze orain arte abestu ditugu, jendeak bazekien abestiak, eta orain goz, orain desberdina izango da, ze jendeak ez ditu jakingo, ez? Orduan ez dakizu ze reakzio izango duen. Karo, eta orduan horretortzen da jendia horraztean nian dantzan, zatezu, ai, ama, ze hau zagon, ez da? Ikusiko dugu, baina, bueno, uste dugu... Aber dantzan azten dian, bestela igual berrio bertxioak inazi berko zate, Baina, gogo handiekin, bai. Bueno, eta aurten, 2023, nola, gira bat balda, kasue eskuartian, onundik noa ibiliko zeateo? Guandikan goizegida esateko? Udaberrian hasten da birak edo? Udaberrian hasiko gea, bai, oaindikan, ez daukagu kontzertuak oaindikan, baina... Vale. Aidia izten eta esango izkizu. Gira ederra seguru esango dugula. Vale, eta gira horiek, gu jakiteko, guendikan ez bado lotuta, ze sare sozial dakazue, nun ikusi aldeu, nun topatu aldeu zuen ibilbidia. Bueno, basiko gara Instagrametik, ze mundu guztia erabiltzen du Instagram, suposatzen dut. Gero baitere Facebooken gaude, YouTubeen badaukagu kanal bat, baita gainera, oza... Nola deitzen da? Zuen taldia bezala? Bai, The Spolen Girls. The Spolen Girls. Hori da. Hori bilatu eta... Bai, tango de. Bueno, nahi zueten man probatzeko, zuz esan dezu txokolatia eta zuz esan dezu leno arraina. Bai, arraina esan Hortxe mango izue probatzeko, bale? Tori, haber gustatzen zaizuen, atan urdai azpikua. Tori, etxe nindakua, eskolan nindeu. Bale, eta hemen, ja, metabelarra, berexia da, ez da, hola, urdai azpiko, sustantziakin, ez da? Beitu, hemen gazta, gero botako deu baitare, hemen gure frutu lehorrak, hau hementxe, eta hain bihar deuna da, plateraratu. Bagoaz, beitu. Esan dakoa, hemen dakau, Sanjako ua, berezi-berezia, bale? Gero, hau erabiliko deu, gure entxalada alinatzeko. Bale? Orduan, hartuko deu, nire usten dut dana, bueno, dana botako jo. Ja bere sustantzia hartu dula, hartuko deu dana, oso ondo, olio txorrota txiki bate bai botako diot, horrela xe, bale, eta naztu. Ze berezia, Ba, bai. Zi, txura dakan, ai ama. Eta hemen ingo deuna da, hemen txejarri, pixkat. Baina hartuko edo goiaratxo bat. Hartuko edo goiaratxo bat pixkat handiagoa, bestela 10 paladera eman berko ditut, jarriko dugu horrela. Vale, pixkat, eta pixka gehiago, horrela.
Gero, urdaia espikua, atana kasu hontan, hartuko dugu horrela, gaula hemen prest, eta jarriko dugu horrela. Guren txaladai. Eta hau gutxi balitz, indeun tomate berezia, pixka gainetik. Gainetikan. Bai. Ibar pixkatola albuan jarriko dugu, hau dena hola naztu, eta egin jarriko dugu horrela, eskina baten eroritzen albo bateaka. Ze platera, Earra indeuna, bikote. Oso ondo. Bueno, nola zian, Amaia, o nola zan, falta zan, Natalita? Natalita Naroa. Natalita Naroa, jakin ezazuen, prestatu labana, gurrengoan zuen zaik egatuko beata, Vale? Bueno, hemen dakau, gaurko platera, ehundoko entxalada, eta romaneskoak inindako San Jakobua. Bikote, mila esker. Mila esker zuri. Jarraitu danei animatzen, plazak, holtzak, eta jaigiro guztik, bale? Bai. Bueno, bihar arte, gu hemen nengo gea. Aio!